Je rêvais. Un cauchemar ? Non. Un rêve étrange. Et que s'est-il passé alors, dans le rêve ? Je ne me souviens pas. Bueno, bikotean historia bada, belaunaldi baten erretratua baita, hiri baten erretratua. Nik uste dut gauza oso unibertsala daola, niri gertatu izan zaitela, izan zaitena eta jende. Uste jende ia guztioi gertatu izan zaiguna, dala ez ezagun batekin bizi izan ditugun amodio historioak, nik uste denak izan ditugula, ez? Pare bat aldiz, hiru aldiz ikusi dezun, topatu dezun pertsona ezagun batekin amodi historia o erlazioa montatzen zula buruan eta proiektatzen dituzula hor gauzak edo historiak edo ze gerratuko zan pentsatzen duzu, ez? Ta, hori izan da pixkat pelikulan dagoen ideia basiko. Osa, bi denboratan banatuta dago, eh? Bat iragana da, iragana, nun pertsonaiak, Lara eta Danielen pertsonaiak, ez dakit, hogeita piko urte dituzten, bere bizitza hoinik nolabait astekoa da, dena aurretik dute, eta beste denbora, oraina, ez? Oraina, zortzi urte beranduago gertatzen den momentuan. Bizati horiek oso nabarmenak dira, ez? Eta, bueno, ba, pertsonaia hauei ba, gauzak gertatu zaizkio, tarte honetan, bizitza alda egin dute, eta baita hori aurretik zuten bizitza guzti hori guain ja pixkat ja ez hain aurrean, bezik eta gauzak atzean utzi eta pisua izan da agertzen dira, ez? Hogeita hamapiko urtekin, ez? Eta bueno, eta bere bidaiak berriro gurutzatzen dira eta ea zer gertatzen den gurutzapen hortan. Beti egongo da Lara bat, honeaino heldu dana. Noaino. Toki ontara? Zurekin. Bai.